Gabon berriro gaude gaurko elkarrizketan. Gaur gurekin dugu Unai Fernandez de Betoño, Bilduko legebiltzarkidea, Gabon. Gabon. Arkitektoa ere. Hori da. Bai. Aurreko astean iritsi zen Madrilgo diputatuen kongresura etxebizitzarako eskabidearen aldeko estatuko lege berria. Zer deritzo zuek edo zuk pertsonalki nahi baduzu, otsearen batean ministroen kontseiluan onartu zen lege horri? Bueno, guk uste dugu etxebizitzaren inguruko gai guztiak Euskal Herrian erabaki beharko genituzkeela, beste gai guztiekin gertatzen den bezala, baina egia esan, erresistentziak daude, esaten da alokairuekin lotutako, kontratuekin lotutako zenbait kontu akaso ez direla gure eskumena, eta beraz, ikusten dugu interes askoz, interese handiarekin Madrilen egingo den legea, batez ere gai horrengatik uste dugulako, eskun sartu nahi zaiolako alokairuen prezioen mugari, ez da? Eta zeintzuk dira zuen ustez, aldatu beharrekoak edo horretan jasotzen ez direnak eta zuek faltan botatzen dituzuenak? Guk esan bezala, uste dugu alokairuen prezioak mugatu beharko liratekela hemen Euskal Autonomia Erkidegoan, baina saiakera egin dugu legebiltzarrean, proposamen bat egin genuen, eta Jaurlaritzatik egin zitzaigun erantzuna izan zen itxaron behar geniola Madrilgo lege horri. Beraz, eskatzen dioguna Madrilgo lege horri da alokairuak mugatzeko tresna bat eman dezala, edo gutxienez guk geuk ondoren gure araudiaren pean eta gure ezaugarriekin bat etorriko den araudi bat garatzeko aukera eman dezala. Beraz, guretzat hori da, akaso eskakizun nagusia Madrilgo legeari egiten dioguna. Ustea gero autonomia erkidegoi gure garapen propioa egitea, zeren ikusi behar da Madrilgo edo Bartzelonako egoera alokairuen inguruan, egoera horrek ez dauka zerikusirik Euskal Autonomia Erkidegoan egon daitekena, ez da? Bertan, ez dakit, badaude jabe handiak, dauzkatenak etxebizitza pilo bat, eta hemen, gure merkatu inmobiliarioa gehiago dago oinarrituta jabe txikiagoetan. Eta beraz, Madriletik entzuten ari gara lege aurreproiektu horretan, edo lege proiektu horretan, mugatu nahi dela etxebizitzen alokairuak, baino bakarrik 10 etxebizitza baino gehiago dituzten enpresei, eta beraz, guretzat hori interesgarria da, baina hori gure panorama ezagututa, bakarrik afektatuko lioke euneko 2ari, euneko 3ari, ez da, alokairuko etxebizitzen euneko 3ari. Beraz, oso inpakto txikia izango luke, eta zentzu horretan eskatzen duguna da, hori egon ondoren, aterki orokor hori egon ondoren, gu geuk garatu alizatea gure erkidegoan lege hori. Zein da hemen gurean aurkitzen dugun egoera, etxebizitzaren afera honetan edo? Nik esango nuke araudiarekin jarraituz oso etxebizitza lege interesgarria daukagula, 7 urte dauzkana, baino lege horren garapena oso kaskarra izan da, oso murritza. Beraz, badaukagu tresna on bat, baina gero tresna hori ez dugu erabili nahi izan. Zergatik esaten dut hori? Adibidez, arautu zen etxebizitza eskubide subjektibo baten moduan, eta uste dugu gero hori gehiago zehazteko egin behar zen dekretua oraindik ez dago 7 urte ondoren. Berdina gertatzen da etxe hutsekin. Arautu ziren etxe hutsak, mobilizatzeko kanon bat ezarri zitekeen, jabei, etxe hutsak mantentzen zituzten jabei, 10 euro ordaindu beharko lituzkete metro karratu bakoitzagatik, baina hori garatzeko araudi zehatzagoa pasaden ekainear arte ez dugu izan. Eta orain badaukagu, baina oraindik Jaurlaritzaren partetik ez dira jartzen baliabideak udaletatik hori aplikatu ahal izateko. Eta berdina gertatzen da beste zenbait kontuekin, beraz, nik esango nuke oso tresna ona daukagula, 2015ko lege hura EH Bildutik babestu genuena, PSOEk ere babestu zuen eta UPyDek, EAJak ez zuen babestu, eta hori nahiko deigarria da, eta akaso horrek ematen digu ulertzera ze gertatzen ari den, ezta? Hor erresistentzia batzuk daude, lege hori garatzeko. Eta gero, azken kontua, da lege horretan alokairuaren alde apostu garrantzitsua egin zen, esaten zen esate baterako administrazio publikoek ezin dutela inbertitu dirua jabegoan saltzeko etxe bizitzak, eta hori ere gure ustez ez daude erabat betetzen ari. Beraz, 3 puntu garrantzitsu horietan, etxe bizitza eskubide subjektiboa, etxe bizitza hutsen mobilizatzea eta baita ere alokairu soziala, uste dugu gehiago garatu beharko liratekela.
Alokairuen arira, lege proiektu honetan, aipatzen da, tentsionatutako eremuetan, hauen presioa mugatuko dela. Zein da, afera honetan edo autonomia erkidegoen papera? Gure ustez, Euskal Autonomia Erkidegotik, Kataluniatik egin den bezala, zuzenbide zibil propioa daukagunez, hori garatzeko aukera izango genuke. De hecho, pasaden urtean, aurkeztu genuen lege proposamenean, hori proposatzen genuen. Alegia, guk geuk esartzea, zona tensionatu horiek izendatzeko ze baldintza behar ziren, gero erreferentzia indizeak nola kalkulatuko ziren ondoren alokairuen presio maksimoa kalkulatzeko. Gertatzen dena da, pasaden astean ere gondela berri bat nahiko zori txarrekoa gure ustez, eta da Konstituzio Epaitegiak esan duela Kataluniako legea jada arautzen zuena hori, alokairuen muga bat jartzen ziena 2008tik, Konstituzioaren aurkakoa dela bere artikulu garrantzitsuenetan. Beraz, badagor diskusio bat eskumenen inguruan, zer egin dezakegun EAEtik, edo Nafarroako Foru Erkidegotik alokairuak mugatzeko, eta oraintxe bertan Konstituzio Epaitegiak bere iritzia eman du pasaden astean, eta horren kontrakoa izan da. Esan duena asko laburbilduz da, kontratuen inguruko gauzak estatuarenak direla. Alegia, etxe bizitza bai, zuek arautu dezakezue, autonomia erkidegoek daukazue etxe bizitza, zenbait ataletan arautzeko eskumena, baina kontratuen kontua gurea da. Eta karo, alokairuen presioak mugatu nahi baditugu, eta nik uste esan behar dela Euskal Autonomia Erkidegoan azken 5 urtetan alokairuen presioa igo dela 20%, oso igoera handia izan du, eta aipatzen ari naiz Jaurlaritzak berak ematen dituen datuak, ez dira EH Bilduk asmatutako datuak, uste dugu arazo larri baten aurrean gaudela, oraintxe bertan batez besteko alokairua dago 1.060 eurotan etxebizitza libretan, hilabetean, eta etxebizitza babestuetan ia 200 eurotan, ezta? Orduan, uste dugu, jende asko gaizki pasatzen ari dela, eta benetan ez baldin badugu mahai gainean jartzen alokairuak mugatzeko tresna eraginkorrak, jende gehiago pasako duela gaizki. Orduan, autonomia erkidegoek gure ustez badute eskumena hori ere egiteko, baina ikusi behar da Konstituzio Epaitegiak esan duela ezetz. Eta beraz, oraintxe bertan, Madrilgo etxebizitza legearen zai gaude, erdigunean jarri delako gutxienez alokairuen mugaren gai honetan, ezta? Argi dago etxebizitzaren inguruan aritzean puntu polemikoenetariko bat alokairuen erregulazioa dela, baina eski horren atzetik beste arazo importante bat dago espekulazioa dela, ezta? Bai, eta espekulazioa lantzeko, daude baitare udalen eskumenak, hirigintza adibidez udalen eskumena da, ez da autonomia erkidegona. Autonomia erkidegoek bai jartzen dituztela legeak, pizkat liosoa da asuntoa, Espainian badago hirigintzako lege bat, gero autonomia erkidego bakoitzak baduka berea, baina berez hirigintza aprobatzen duena plan orokorrak aprobatzen dituen administrazioa udala da. Eta beraz hor, agente asko daude, ezta? Horri heltzeko, arazo horri heltzeko. Nire ustez, tresnetako bat izan beharko litzateke lurzoruaren jabegoa kontrolatzea. Badago Espainiar Estatuan aspalditik asmatutako gauza bat, eta da el patrimonio municipal del suelo, lurzoruaren udal ondarea, eta uste dut udalak beraien baliabideen einean, akaso batzuk ez daukate baliabiderik eta ezin dute egin, baina joan beharko lirateke hirien inguruko zoruen jabegoa kontrolatzen, ezta? Nik uste hori izan daitekela espekulazioari aurre egiteko modu bat. Eta, egon daitezke beste modu batzuk, nire ustez hirigintza geldo bat lantzea edo sustatzea neurri handi batean operazio espekulatiboak geldia arrazten ditu. Uste, oso aska arrazten diren hirietan, halako pelotazoak eta ematea errezagoa da, eta beraz hori ere nik uste garrantzitsua izango litzatekela. Eta zentzu horretan, ahalik eta lurzoru gutxien urbanizatzea, oraindik urbanizatuta ez dagoen lurzoru gehiago urbanizatzea, ahalik eta gutxien egitea, nik uste hori ere izan daitekela espekulazioarekin akaso ez amaitzeko, baina bai gelditzeko, apaltzeko tresna interesgarri bat. Eta hori landu daiteke, esan bezala, legeetatik, akaso lurzoruaren legean aldaketaren bat egiten erkidego mailan, baina batez ere udaletatik landu beharko litzateke.
erremintak aipatu egin dituzu, hemen gurean erreminta nahiko daude hori gelditzeko? Nire ustez, bai, gertatzen dena, orain topo egin dugu, lehen komentatzen genuen bezala, alokairuen kontuan, alokairuen presioen kontuan, konstituzio epaitegiarekin, baino, nire ustez, bi tresna nagusi dauzkagu etxe bizitzaren alorrean espekulazioari aurre egiteko, eta bat da lurzoruaren legea, 2006koa daukagula EAen, eta bestetik daukagu etxe bizitza legea, lehen aipatu duguna, 2015koa. Eta, lege horiek garatuko balira EH Bilduke uste duen zentzutan, lehen esan dudana, etxe bizitza eskubide subjetiboan, zehaztasun gehiago emanez, esate baterako duela gutxi proposatu dugu etxe bizitza eskubide subjetibo hori aitortua izateko tope maksimoak eguneratuak izan dadila, ze jende asko gelditzen ari da kanpoan gehiegi kobratzen duelako, baina gehiegi kobratzen du pasatzen delako urtean 9.000 eurotik, topeak oso baju daude, eta beraz uste dugu hori eguneratu beharko litzatekela. Bestalde, baita ere aipatu dizute, alokairu sozialaren, gure ustez parkea handitu beharko litzateke, Jaurlaritzak oraintxe bertan indar asko jartzen ari da prestazio osagarrietan. Alegia, nola ez daukan parke publiko nahikorik, zer egiten du, beharra dutenei diru bat eman, haiek alokairu librean ordaindu ahal izateko edo laguntzeko ordaintzen, ezta? Ematen dizkiete 275 euro hilean. Eta gure ustez, hori akaso beharrezkoa da, baino partxe bat da. Eta gainera ari gara diru asko bideratzen alokairuen burbuila pustera modu horretan. Ordan gure ustez interesgarriagoa izango litzateke neurriak jartzea mahai gainean parke publikoa handitzeko eta alokairuak babestuak izateko, baino Jaurlaritzarenak edo udalenak izan da etxe bizitzak. Aipatu egin duzu lehen alokairuen presioaren igoera, 20ko igoera hori, bezaldean daude gazteak. Gazteak, ezintasuna dute askotan etxebizitzaren presioarekin etxe bat bai erosi eta bai alokatzeko. Nola ikusten duzu gai hau? Gazteen alorrean ere gertatzen da berdina. Uste dugu Jaurlaritzak izan beharko lituzkela etxe bizitza berezitu batzuk beraientzat, baino egiten ari dena da, nola ez dauzkan nahikoak, baita ere asmatu du prestazio osagarri bat. Deitu dio beste modu batera, deitu dio Gaztelagun programa, baina azkenean kopurua berdina da, 275 euro ematen dio gazte bati 36 urte betetzen dituen arte, betetzen baldin baditu ingresoen kopuru maksimo batzuk, eta bar, eta uste duguna da, karo, 36 urte betetzear dagoen gazte bat, agian beharko lukela jarraipen gehiagorekin egon etxe bizitza batean. Orduan uste dugu, haientzat ere, alokairu sozialaren parketik etxe bizitzak egon beharko liratekela. Eta hori uste dugu Jaurlaritzatik, ez dala nahikoa egiten ari. Eta, nola ez daukanez, parke publiko hori zer egiten du prestazio batekin konpensatu. Beraz, gertatzen da pixka bate, lehen esan dudana. Uste dugu, benetan jarri beharko liratekela indar gehiago parke publikoa handitzen, eta uste dut hortik produktu berezitu bat egon zitekela gazteentzat. Aipatu egin duzu Eusko Jaurlaritzak ez dauela egiten nahikorik. Zer nolako interesak daude atzetik arazo hau eskonpontzeko? Hirigintzan eta etxe bizitzaren alorrean interes asko daude, eta segurazki agente asko daude atzetik. Nik ez dut uste Jaurlaritzaren partetik malizia berezi bat dagoen, orain aipatzen ari naizen gauzak aurrera ez eramateko, baina, behar badaude erresistentziak, egon daitezke interes inmobiliario batzuk, baitare lobby lanak egiten dituztenak, adibidez 2015ko etxe bizitza legea gehiegi garatu ez dadin, ikusi besterik ez dago, esate baterako etxe bizitza hutsak mobilizatzeko dekretu atera zenean, titular batzuk nahiko gogorrak ziren prentsan, ez da? Bazirudien hemen, hasiko ginela, ez dakit, desjabetzen etxe bizitzak eta usten iaia, ez dakit, jende ateratzen zen esaten, baina nik irabazi dut nire ahorroekin eta joan naiz etxe horiek erosten, eta gutxik mantendu nahi baditut, nik uste hemen, arazoaren funtsean dagoena da, ulertzen dela etxe bizitza eskubide bat izan beharko litzatekena, askotan ulertzen da produkto, dirua eman dezaken produkto bat bezala. Eta kaso, bi ulerkera horiek oso kontrajarriak daude, eta hortik datoz arazoak, ez? Igual ez dago malizia, baina bai dagoela ideologikoki, nire ustez, zenbait pentsamolde batzuetatik etxe bizitza dela, negozio bat egiteko modu bat. Eta, karo, ikusten dezunean, hainbeste jende gelditzen dela etxe bizitza
bizitzarik gabe, edo hainbeste arazo dauzkala ordaindu ahal izateko etxe bizitza bat, kontuan izan, Jaurlaritzak onartzen duela, persona batek ez dituela sartu behar bere diru sarreren 30% baino gehiago alokairua ordaintzeko. Karo, lehen esan dut, alokairua dagoela 1.160 eurotan hilean, kobratu beharko lituzke 3.500 euro gutxi gora bera, ordaindu ahal izateko alokairu bat, hori pentsa ezina da. Jendea ari da, sartzen bere diru sarreren oso zati handi bat, erdia baino gehiago, eta, bueno, akaso ez da egongo malizia, baina bai dagoela ikusmolde bat ulertzen duena etxe bizitza negozio bezala. Eta gu horren kontra gaude, uste dugu etxe bizitza eskubide bat dela eta bermatu behar dela. Eta maitzeko nahi, bizkate guzti, komentatu egin dugun guztia laburbiltzeko, zer nolako etxe bizitza legea da etxe bildutik ontzat hartzen duzuena edo proposatzen duzuena, edo beren ikusten duzuena Euskal Autonomia Erkidegorako? Nik esan dizudan bezala, uste dugu lege on bat daukagula, eta daukan arazoa da ez dela ejekutatzen, ez da garatzen. Beraz, uste dugu legea garatzeko tresnak jarri beharko liratekela mahai gainean. Gu saiatzen ari gara proposamenak egiten. Esate baterako, alokairu parke publika honditzeko, lehen komentatu dugun arazo nagusietako bat, proposatu dugu lehentasunez eskuratzea Jaurlaritzak babes publikoko etxe bizitzak saltzen direnean, ezta? Jaurlaritzak badauka eskubide bat etxe bizitza horiek saltzen direnean berak erosteko, baina inoiz ez du aplikatzen, eta guk ez dugu oso ondo ulertzen, sartzen ari gara diru asko prestazioetan, urtean gutxi gora bera 100 milioi sartzen ditugu prestazioetan, eta uste dugu diru hori gutxika bideratu behar dela erosketa batzuk egitera. Ez dugut esaten hemen etxebizitza berriak egin behar direnik, segurazki badaude etxebizitza pilo bat erabili daitezkenak eta kaptatu egin daitezkenak alokairu sozialeko parke publiko handi bat egiteko, eta hori izango zen moduetako bat. Beraz, nire ustez lege ona daukagu, baina behar dira gero tresnak hori aurrera eramateko, ezta? Besterik gabe Unai Fernandez de Betoño, mila esker gurekin gaur egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Eta zuek ez mugitu, orain